Ondo, Amaia, eskerrik asko etxera etorriko gara, izan ere, Baionan Arte Urbanoen Festivalaren laugarren edizioari dira egiten egunotan. 2000 urteko hiriari itxura berri ematen diote grafiti, teknika berri eta bi erakusketekin. Eta mundu mailan ospea duen jaialdia da 2017 egindako margo bat munduko onena izendatu zutenetik. Lapurdiko hiriburuan estilo guzietako larogoi margo egin dituzte jadanik joan diren 3 urteetan, tartean Dei artista valentziarrak egin duen munduko berena. Egun hauetan 6 margo gehiago agertuko dira hauen artean, Eba Mena bilbotarrak landu duena. No me avisaron que era el trinquete de Bayona. Baiona txikian dagoen San Andres trinketearen hormari oldar berria eman dio teknika desberdinekin. Suelo mezclar, pues también depende del boceto. Bizkaitarrak dio berdintasunari buruzko obra dela, behin-behineko lana, laster beste artistek beste obra bat sortuko baitu horma horretan. Eta hemen Didam aretoan Graphic Waves erakusketa bisitatzen aldugu ere, karrika artean teknika berriek ere tokia baitute. Milaka LED argitxok osatzen duten horma eskuekin unkituz behin-behineko obrak lantzen dituzte hemen eta ondoan bideoproiekzioak egiten dituzte, bakoitzak bere interpretazioa egin dezake egileak harrituak daude maiz. Avec cette installation, on a beaucoup voyagé. Paris, Brusela, Barcelona eta Tokioren ondotik Baionan erakusten dute azaroaren 15 arte eta Space Junk aretoan Shepard Ferek egindako 30 urte erresistentziari buruzko lanak ikus litezke. Hori, Baionan eta Gasteizen Antoni Arisa